Kaixo nire txefak, zer moduz? Madalenak prestatu ditut eta orain deskonposatzera goaz. Banatu behar ditugu 8 madalena 2 platerretan. Bale? Nola egingo dugu? Hartzen dugu hemen daudenak eta joango naiz banatzen. 1, 2, 3. Eta bestaldean geratuko dira 1, 2, 3, 4 eta 5. Beraz, 8 banatu dezakegu 5 alde batean eta 3 bestean. Baina badakizuen modu asko ditugu. Asmatu behar dugu beste modu bat 8 deskonposatzeko, baina jada janditut madalena guztia. Bere ordez polikuboak ditugu. Eta orain imaginatuko dugu gaietak direla. 8 gaieta ditut, 8 eta banatuko dut plater desberdinetan. Alde batera bat botako dut, eta beste aldean, beste guztiak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. 1 eta 7, 8 dira. Nola egiten dugu eskuekin, ez baditugu ez madalenarik, ez polikuborik. Jartzen dut zenbakia, 8. Alde batera botatzen dut 1. Zenbat geratzen dira beste aldean? Orain, ez dauzkagu ez madalenarik, ez gaietarik, ez polikuborik. Bakarri ditugu gure eskuak eta zenbakia. Nola banatzen dugu 9 zenbakia 2 platerretan? Goian, edo alde batean, horrela baldin badago, jartzen dugu 9 eta hortik banatzen da 2 platerretan. Nire eskuan 9 zenbakia jartzen dut. Eta orain nahi dudan moduan egin dezaket. Zenbat botako ditut? Adibidez, 2. Orduan, jeitsi behar ditut atxamarrak. 1, 2. Eta 2 jarri beharko nuke alde batean. Zenbat geratzen dira bestean? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Beste platerrean jarri beharko nuke 7. Kasu honetan, 2 pista ditugu. Platerra hauek betetzeko. 9 jartzen dut platerra handian eta 8 beste platerrean. Zein zenbaki izango da? Lehen bezala jarri behar dut zenbaki handiena eskuan, 9. Eta 9etatik bota ditut 8 beste platerrera. Botatzen baditugu, kendu behar ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zenbat geratzen da beste aldean? 1, bai horixe. Zenbaki handiago bat daukagu, 16. Eta hau platerra handian jarri beharko dut. Nola banatzen dugu 16? 1 eta 6? 10 eta 6. Azken zenbakia ezetz asmatu zein den. 21. Very good fandango. Eta nola deskonposatzen dugu 21? 2 eta 1? 2 eta 1 3 dira. Zer dago hemen izkutatuta? 20 eta 1. Agur talde, berandu da eta faltzera joan behar naiz.